170 parte hartzaile baino gehiago, 11 hitzaldi talde lan bat eta kultur ekintza batek osatu dute atzo goizean hasi eta gaurko bazkariarekin amaitu den Udal topaketaren 5. edizioa. Aitor Unanue, Carlos Altuna eta Marifer Gorostiza udal teknikariak oholtza gainean izan dira. Eta bertan, udal zerbitzuak euskalduntzeko herrian egindako lanaz hitz egin dute. Alegia, guk monitoreari eskatu diogu kode aldaketa bat egiteko programa honen bitartez. Urte askoan buruntzaldean nagusiki ikastaroak erderaz eman dira. Programa honekin monitoreari eskatu diogu kode aldaketa bat egiteko, eta kode aldaketa bat egiteak, inoiz egin balin baduzu eskatu balin bazaizu itxura bat aldatzea, ekartzen du segurtasuna galtzea, ekartzen du komunikagarritasunak galtzea zenbait kasutan monitorearen arabera, nahiz eta elebidunak izan, mota askotakoak gaude. Batzutan autoestimuan edo monitoreak daukan posizio hortan ere galera dakar. Estitxu Garmendia herritarrak egindako sketch bereziak eman dio amaiera topaketari. Ze bi egun paset jugun hemen. Ze gauzak entzun ditugun, hitzein dugu maitasunaz. Egon dia, inspiratzeko esaldi potoluak. Gizartea manipulatu behar du baita ere. Eta arraruak gea. Eta hainbeste gauza entzun ditugu, baina pentsa pixkat jarri atzea. Pentsa oain dela urte bat nun genden. Eta batean olako bostetak gero nun gauden. Deiko nik ezkeak, eman guztiak, udalarekin euskatzen izatea. Uy, pues no sé si va a ser eso posible. No, porque aquí el programa informático no me da... No, porque no tengo esa aplicación. Y entonces, claro, yo, de verdad, lo tengo en cuenta, pongo en observaciones, si te parece bien. Egunon, zertan lagun zaitaket? Bueno, etorri berria naiz, lasartea eta... Ai, ongi etorri! Eskerrik asko.